efectivamente ponemos en marcha un sistema de pago innovador. El objetivo, evidentemente, es ofrecer al usuario un sistema que sea seguro, rápido y cómodo. Beste aukera berri bat da, autobus hauek, 16 eta 45 linea hauetan izango diren autobusek txartela hauek irakurtzeko beste dispositibo bat izango dute, eta gainera informazioa egongo da, bat, autobus horietan horre da ordaindu daiteke da argi adierazten dutena.